Nahi iruditzen zait lanbide heziketa karrera bat bezain praktikoa, berdin edo hobeto formatzen zaitula. Ez itxasukuntza naiz, lasarten bizi naiz, 27 urte dauzkat, eta ikasi dut Industrias de Proceso de Pasta y Papel y Cartón, eta Industrias de Proceso Químico. Hauek gabe pixkat zuzenduta, papera eta orearen mundun, edozein paper tipo, nik adibidez tisu niten delana, edo papel eskritura, edo kartoia, eta prozeso kimiko da, suposatzea edozein prozesotan lan egiteko, kontrol de kalidad modun, edo plastikua, papera. Ez nun karrera batian sartu nahi jakin gabezi nahi nun, eta atentzioa ditu ziten paperan historionek, eta esan, probatin goet. Eta gustatu ditzaiten da, nago. Espero nuna betean, pentsatzez baiet, gustan nago. Nik praktikak nituen La Salvadora. Salvadora da Bilabonako papelera bat izan zana. Ni angelitu nintzen jalanean, 4 urtez. Ni laborategi niten delana, kontrol de kalidad, paper hartu, analizatu, ensaio fizikoak, kimikoak, etortzen da materia prima rezepzionatu. Nire lankideakin akaten harremana oso ona. Gehien bat ere jende gaztia jalako. Eta neska izatean horrekin oso ondo tratatzen dago, oso ondo. Ez dakit, igual bat bakarri nahi zelako, edo ez dakitzatik, baina oso ondo. Ez daukat inongo arazoik. Ikastetxekoekin harremana mantentzen dut, eta kursoak eta olako gauza daudenean normalian apuntatzen naiz, interesatzen zaitelako, nire mundun pixka reziklatzia eta gauza berrik ikastia, edo gogoratzia berriro, eta mantentzen. Eta arazoren bat balin baduka lanian ere normalian honea etortzen naiz. Lanbide heziketari buruz dakaten iritzia da, iruditzen zaizkidela bastante ikasketa praktikoak, epe nahiko motxekuak, ni oso gustan nago. Nire kuadrilla guztiak karrera indu, eta ez daude denak lanian ere, ni segitu nasi nintzen, nik uste tate asko irikitizkitzula. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.